Bueno, garriko ipinteko lehenengo eta bat. Alkondara, ez, bajatu izuzkutxuak elastana, bajatu. Lehenengo sartuko dugu dana. Sartuko dugu, arkondarea, eta orain altzatu besoak. Oso ondo, bajatu, listo. Da orain jarriko dutzagu. Hau, ez litzatik izango modurik ortodoxoena jartzeko, baina kontutan izan behar dugu gure umeak jantzi egin behar ditugula. Orduan, lehen da bizi, ahetzek hemen trabila bat izango baleu, sartu ingo euskio eta itxiko gendukian. Baina ez daukan lez, egingo duguna da josi. Punta lotuta daukagula, bueno, izena ikusten jatzu oso ondo. Punta lotuta daukagula, hasiko ginateke garritik bueltak emoten. Bai, kontu zela estena. Beste bat. Da ja maitzen jakunean punta, barrutik sartu, atara, eta listo. Era honetara badaukagu ziurtatuta, garrikoa ipinita aukiko genduke. Bai? Eta berain, jarraituko dugu ahetz janzten, brusea jartziko dautzagu, jantzi, bestea, brusea oso handia balitze, korrapilotxo bat egingo genduke, hola. Baina, kasu honetan ez da beharrezkoa. Baina, nahi badutzagu pizka sarratu, betiko moduan. Joz torratza hartu eta truko txikitxonekin geldituko ditzateke gure ahetz elegante. Eta amaitzeko, zer jantziko dugu ahetz? Txapela buruan, ez? Ia. Atzeko aurrera, txapele derrakarri duzu, eta badaukagu hemen, gure mutilei jantzita.